danituen UEU tal UEUko udako Euskal Unibertsitateko talearentzat eta hori urtero topaketa hauek egiten antolatzen eta antolatzeko ardurartzen duten taldekoentzat ere eskerrak. Eta nire partetik, lan hau prestatzen edo lagundu diraten lankidei, berritzeunetako lankidei ere eskerrak luzatu nahi dizkiet. Eta baita ere gero gehiagotan agertuko den hezkuntza sailak eskaintzen duen Moodle sistema egieren bitartez, baina enpresa batek kudeatzen du. Enpresa hori Sopra Esteria da, eta, kasu honetan, datuak emoten lagundu, asko lagundu dit, izena ere aipatuko du Patricia Gutierrez. Orduan berak ere, bera ere aipatu nahi nuen sarrera honetan. Eta, parentesi eta txantxa bat moduan hartu, Sopra Esteria enpresa hori egoitza soziala Madrilen dauka. Orduan ez dago arriskurik Kataluniatik ateratzeko. Madrilekoa data. Guazen, harira. Ikusi dugu, hezkuntza publikoan. Badira urte batzuk, hezkuntza sailak Moodle plataforma erabiltzeko eskaintza egin zuela ikastetxeei. Teknologiaz denborarekin joan dira aldatzen, ze sistemak eta nola egiten zuten hori, baina egia da, urte ja mordoa, 8 urte direla, Euskal edo komunitatuenetako ikastetxek aukera izan dutela hezkuntza sailaren bidetik edo Moodle plataforma bat erabilgarri izateko. Aldaketa sakon bat egon zen 2014-2015 ikasturtean, nolabai 1.9 bertxotik bigarren bertxora pasatu zenean, iaia migrazio egin beharrean nolabai berrabiatu zen sistema osoa. Eta hortik ona, pixka bat egitura edo teknikoki azalpen gehiagi ez dute emango eta ezin dute eman gainera, baina jakin ezazue, nolabait eskaintza, gaur egungo eskaintza, Moodleen sistema dela, instalazio bat egiten da eta instalazio horretan 15 ikastetxe erabiltzen dute. Eta gaur egun 21, 22 instalazio daude independienteak, nahiz eta dana batera kudeatzen duten. Ikus dezakezue pantailan, nolabai zeitzura hartzen dute URL-ak, e-learning N hori izango zen zenbakia hori, ze Moodle instalazioa den, eskuntza.net/kodea, kodea normalean izaten da ikastetxaren kode administratiboa. Izaten dala. Orduan, panorama hori da, eguneraketak, eguneraketa prozesu sistematiko batean sartu dira eta urtero eguneratzen dute bertzioa. Azken eguneraketa izan zen uda honetan, eta gaur egungo bertzioa 3.1.6 da. Orduan hori da. Teknikoki orain ikastetzen esku dagoen Moodle plataforma. Eta gaurko lana edo nire ekarpena izan da, ze erabila, ze nola erabiltzen den, edo zenbakiak, kualitatibo edo zertan datza, edo ikastetxeek baliabide horren erabilera zein den. Azkartzen ezen, guztira teknikoki 327 instantzia daude eta grafikoan argi dago lehen hezkuntzan eta derrigorrezko bigarren hezkuntzan horietatik 214 instantzia daudela. Orduan, bestea dira, hizkuntza eskolak, helduen eskolak, lanbide heziketako batzuk, laguntza zerbitzua, berritzeguneak erabiltzen ditugu Moodle zerbitzu hauek, eta pixka bat hezkuntza komunitateko hainbat, hainbat eragile. Baina, gehienak edo 214 dira ikastetxetako
Moodle instantziak, instantzia ditzen diot, ikastetxe batek erabiltzen duen zarea. Lehen Abelek esan diranez pasioan, ba, ematen du Moodle, eskuntza zaila Moodle proveedorerik handiena dela gure elkartean. Eta, bueno, ez dakit zenbaki hauek horren isla diren. Ikerketa, egin dudan ikerketa edo zertan dan. Ba, bueno, aipatu du, zehaztuko dut. Lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza ematen diren ikastetxeak. Orduan, formazio edo lanbide heziketa aparte utzi dut. Eta zentratu naz hori, ba, derrigorrez ikasten diren ikasleak non dauden, a ber, horiek izan dira fokoa edo fokoa hor jarri dugu. Hemen grafikoan ikus dezakezue tipologia be bai. Ikus dezakezue lehenengo zutabe luze hortan direla lehen hezkuntza bakarrik ematen diren ikastetxea, pilo badira, 300 komunitatean. Badaude ikastetxe batzuk integrala ditzen direna lehen hezkuntza eta derrigorrezko bigarren hezkuntza batera daukatenak, oso gutxi dira, ikus dezakezuenez. Badaude ere DBH bakarrik ematen dutenak eta azkenik, eskuinean azken zutabea da DBH eta batxilergoa eta, bueno, eta hezkuntza graduak ematen dituzten. Orduan tipologia ere anitza da. Ikerketa egiteko, ba, bueno, zaildu egin du. Batzutan emango ditudan komentarioak DBH-erako baino batxilergorako izan beharko ziren, zein dira gehiegi zehaztu. Eta hemen zenbaki handiai begira ikusi ba, etiologia horrelako 147 ikastetxe daude komunitatean, eta horietatik 214 instantzia instalatuta daude. Orduan, emaitza hau ikusi daite, bueno, joe, ba, erdia edo, ba, Moodle instantzia edo eskuragarri edo, bueno, prest daukate erabiltzeko. Eta ikusten dugu ja hemen, laburtzeko, zera, dispositibo honetan, nola, bigarren hezkuntzan, derrigorrezko bigarren hezkuntzan eta batxilergoa batzen duen zati horretan, iaia ikastetxe guztia daukate martxan Moodle plataforma. Lehen hezkuntzan aldiz, herenak baino ez. Orduan ja hemen ikusten da, bueno, agian aurri ikusten danok ezagutzen genuen igualdatu bat, baina zenbakitan argi dago, ez? Lehen hezkuntzan Moodle, ba, pixka bat, alboko kontua da, edo ez da gehiegi erabiltzen. Guazen zenbakietara. Hori da, instalatuta dauden instantziak esan dugu, ba, bueno, ikastetzen erditan edo badaudela. Baina erabilera hori zen gaurko lanaren helburua. Bueno, nola erabiltzen edo, zertan edo, zenbatetan erabiltzen diren. Bueno, grafiko hau egiteko, noski, milaka zenbaki erabilitu izan ditut, eta labur bilduz, hau da, panorama. Urdinez daukazue, erabiltzen direnak. Eta hemen lehenengo, ez dakit sorpresa, baina datu harrigarria. Erdia baino gehiago, instalatuta dagoen instantzien erdia baino gehiago, ez da erabiltzen, punto. Osea, ez da ikutzen. Hor dago, ikastetxe badauka bere URL-a, baina arrazoi diferenteen gatik, ikutu gabe dago. Eta, inkluso, pixka bat harakatuz, ailegatu nahi zenbaki horretana. 93 ikastetxetan benetan egiten da Moodle-en erabilera bat. Asko erdi publikoa, baina nolabait esan genezakeen gaur egun hezkuntza publikoan ari naz eta departamentuaren Moodle-a. Ba, bueno, 93 ikastetxe dira nolabait Moodle-ean aritzen direnak. Zorrotzagoak izanik, esan daiteke zenbaki hau txikiagoa dela. 57 ikastetxe ateratzen zaizki, benetan nahiko integratuta dutela bere ekinbidetan Moodle erabiltzea. Eta horietatik, 57 edo 60 bat ikastetxe horietatik, 10 bakarri dira lehen hezkuntzakoak. Gainontzeko guztiak, hori urdinez ikusten dituzue, badira derrigorrezko bigarren hezkuntzan eta ematen diren ikastetxetan. Are gehiago, zenbaki hau argazki bat izan da, urteetako datuak kontutan hartuz,
pasaden ikasturtean eguneratu ziren ikastaroak eta bar, eta, karo, tendentzia daude. Nik antzeman dut, ikerketago egitean, antzeman dut, ba, gainera, 93 horietatik edo, pues, 16 edo 20ren bat, pixka bat, Moodle erabiltzeari guzten ari zaiotela, oza, gero eta gutxiago erabiltzen dute, baina, bueno, beste alde batetik ere, esan behar da, beste amaizeren bat edo, sartu berria direna eta hasi berria direla Moodle erabiltzen. Orduan, ez dakit argazki hau momentuz edo urrengo urtetarako egonkortu daitekeen erabili kopuruen aldetik. Eta hori da zenbatekoak, zenbakiak. Jakintzazu orduan Moodle komunitatea, benetako Moodle komunitatea hezkuntza publikoan, 93 horiek edo 57 ikastetxe horiek osatzen dutela. Baina, bueno, zenbakia dira, eta zertan erabiltzen da Moodle ikastetxe horietan. Ba, bueno, hor ez dute zer berri deskubritu, ez? Desde luego ez du zer ikusirik abele kontatu digun, osea, e-learning, bueno, egia da ikastetxetan hori e-learning baino, benetan Moodle plataformak erabiltzen direla, ba, saio presentzialen laguntzarako. Hori argi eta garbi, osea, salbuespen batzuk egon daitezke, baina gehienetan ikasketa presentzialerako laguntza bezala erabiltzen dela. Baina, ba, bueno, ikasteren erabilerari erreparatuz, ba, hori, ba, ikastaroak ikusita, eta, ba, lehenengo zera, edo lehenengo ondori hau zera, ikastaro asko eta asko erabiltzen dira irakasleen arteko lanerako. Ez ikasleekin lan egiteko, baizik eta ikastetzeko lanetarako, edo irakasleen arteko koordinaziorako, edo prestakuntzarako. Zehaz, mehatz hori, pues, irakasleen prestakuntzarako erabiltzen dira, maiz, mintegien antolaketa, programazioak agian gordetzen dira, aktak, eta ikastetzean egiten diren hainbat prozesua bideratzeko. Incluso familientzako ere irekita edo erabiltzen dira hori, lehen hezkuntzan ere detektatu da. Batzutan Moodle ikastaroak erabiltzen dira, ba, ordezkaritza organo gorenako gauza tratatzeko, edo gurasoen elkarteak ere erabiltzen dituzte ikastetxeek daukaten Moodle-a. Eta ikasleekin ze gertatzen da? Hortan ere, pues bueno, taki sorpresa, bueno, tutoritzarako erabiltzen dira, ez ikasgai batetarako, baizik eta tutoritza kontuak manejatzeko. Nik laburtu dut hemen testu liburu izi, egia esan, lehen aipatu dena ere, ikastaroten ikaslegin eduki bilgunea izaten dira maiz. Ikasgai bako irakasle bate, bere ikasgaiko materialak horbiltzen ditu. Hau muturrekoa izango zen ez testu liburu, baina batzutan da, benetan, irakasle bate bere ikasleentzako eskaintzen dien, bastaki jarraipidea, materialak eta hori biltzeko. Badaude batzuk, noski, ja Moodle erabiltzen dute ikasleek ere aktibitateak egin ditzaten. Baina, nik uste dut, bueno, zenbakiz ezin dizuet zehaztu, baina gero eta gutxiago dira, benetan erabilera hori lortzen dutena. Eta ebaluazioerako, edo nolabait esateagatik, ikastaro osoa eta Moodle eskaintzen dituen aukera guztiak erabiltzen dituenik oso gutxi dago. Erria da, hori, hau ez dela, e-learning, lehen esan dugun bezala, nolabait saio presentzialeak laguntzeko modukoa. Orduan, ba, bueno, hori da pixka bat, aurri ikusten den edo ikusten den panorama. Zer gehiago esan daiteke ikastaroen ezaguarri ez? Bueno, gauza nire ustez importantena, hainbat ikastetxetan, Moodle erabiltzea edo irakasle bakoitzak erabakitzen du. Orduan, oso ikastetxe gutxi dira, non Moodle erabiltzea pentsatua dago ikastetxe osorako edatua eta modu sistematiko eta erabakita. Askotan, hainbat ikastetxetan,
bueno, da baliabide bat irakasleen esku dagoena eta irakasle batzuk pues benetan erabiltzen dute. Eta beste kontu bat, bueno, bitxia, bueno, ez dakit bitxia den edo, baina ikastaro guztiak itxita daude. Osea, ni bakarrik detektatu bi ikastetxetan ikastaro batzuk irekian edo konbidatuentzako aukera ematen dutela. Orduan, hemen ikusten da ikastaroa direla, ba hori, irakasle edo talde baten tresna itzia, ez dago pentsatuta eta ez da ikusten, ez dakik konpartitzeko joerarik, ez modurik. Bueno, hori da pixkat ikastetxetan dagoena. Eta bueno, ja zenbakita ara bueltatuz, pues bueno, sistema osoan ikastetxe hauetan 6.000 eta piko ikastaro daude, baina egiaztatu dut, hori moldak eta datak aztertuta, 2.600 ikastaro ere, ba, pasaden ikasturtean eta honetan erabiltzen ari direla. Orduan, ba, bueno, mugimendua ere badago, badago. Lehen esan dudan moduan, tendentzia guztietan, ez beti ikasleekin lan egiteko moduan. Gero, bai, gero pizka bat hori zenbakiak eta datua zenbatzeaz aparte, ba, bueno, ausartu nintzen, pizka inkesta bat pasatzen ikastetxe guztietara, eta, bueno, nahikotxo erantzun zuten, eta hau estimazioa baino ez da, ez. Ze tendentzia daude, ez? Ikasteko ingurune virtuala ari gara. Osea, suposatzen da, lehen esan dugu, esan du Abelek, ez? Ja, eskuntza gaur ezin da pentsatu zea digitali gabe, ez? Orduan, ikastetxe guztietan modu batean edo bestean ingurune virtualak edo tresna virtualak erabiltzen dira. Eta ze tendentzia antzematen dira. Ba, bueno, argi dago, zenbaki hauek agian ez dira benetakoak, baina Google aplikazioak erabiltzen edo erabiltzeko gogoa, edo erabiltzeko ja konpromiso hartu duten ikastetxea, ba, ziur asko hurbil dago 165. Osea, lau ikastetxetatik hiru, edo egiten ari dira ja, edo pentsatzen ari dira Google aplikazioak erabiltzea. Moodleen, hau inkesta baino gehiago da lehen atera ditudan datuetatik, esan daiteke gaur egun 115 ikastetxetan Moodle ere erabiltzen ari dela. Eta inkestaren arabera behintzat, beste alternatibak, Microsoft eskaintzen duena, Office 365, Edmodo, bueno, batzuk aipatzen zuten ingurune virtual bezala, incluso Dropbox, talakoak, ba, bueno, anekdotikoa dira, osea, oso ikastetxe gutxitan erabiltzen dela. Orduan, panorama edo ikastetzen joera horti doa. Claro, hau ikusita, bueno, ez dakit beltza edo grisa den panorama, baina, bueno, edo zinkasutan, argi dago hobekuntzarako tarte handia dagoela. Hobekuntza esan nahi dut, baliabide hori Moodle bai gehiago erabiltzeko, bai hobeto erabiltzeko. Osea, tarte handia dago. Eta hemen ausartu naz, pues, neurri batzuk aipatzen. Ez? Lehenengoz eta behin laguntza zerbitzua hobetzea. Gaur egun hori ez, lehen aipatu duan enpresa horrek darama sistema, instalazioak, eguneratzeak eta bar, baina egia esan hori egiaren azpitik eta benetan ikastetxeek soporte edo laguntza zerbitzu horrekiko lotura oso itxita dago, oso zaila da, ez da erreza aurre egitea Moodle instantzia hauei. Egia da Moodle instantzia hauei kapatuta daudela, tarduan ikastetxeko administratzailea aukera gutxi daukala ezer egiteko, baina, karo, hori ere kontra dago. Osa, ezin duzu moldatu zure behar izanitara Moodle, ezin duzu nahi duzun bezala konfiguratu. Eta gainera laguntza zerbitzua, hori nahiko urrun dago. Orduan,
hurbilago egitea, gainera proaktibo egitea orain, bai, agian erantzuten du problema daudenean, baina adibidez eguneraketa eginda Moodle-ena eta ez da inon agertu eguneraketa horre ze onarpena dakartzan, ze aldaketa dauden, zer ez dagoen. Orduan nahiko ilun edo iskutuan dago. Orduan hurbilago egin behar da laguntza zerbitzua, referentziazko webgunea, telefonozko kontaktua benetakoa izatea eta bar. Eta moldagarritasunak egiteko aukerak ematea. Gaur egun hiru tema bakarri dago, plugina daude daudenak, eskatzen duzunean asko kostatzen da jartzea, eta lehen ere abelberak ia izan dira, adibidez euskarazko kontua ez da ondo zaintzen. Orduan, bueno, hor utxune handi badago, hobetzeko moduan dagoela. Bukatuko dut. Bukatuko dut. Zentzu horretan matrikulazio sistemak teknikoki egin daitezke hobekuntza, ikastetxe guztietan, irakasleen zerrenda leku guztietan daude. Joder. Teknikoki erraztu behar da jendea matrikulatzearena. Eta ausartu naz Google Moodle integrazioa sustatzea eta incluso hori irudia jartzea. Ba bueno, egia da lehen esan dugu tendentzia hori dela, jendea edo modagatik edo errastasunagatik edo dena delagatik Google gero eta gehiago erabili nahi duela eta erabiltzen ari dela, eta Moodle Google integraziorako baditu tresnak eta aukera ederrak, eta nik uste dut aprobetxatu egin behar dela. Eskaintza hori, osea, teknikoki eskaini behar zaie ikastetzei aprobetzatzeko integrazio hori. Eta beste alde batetik, eta ja bukatuko dut, ba, claro, prestakuntza orokorrean asko murriztu da. Baina prestakuntza gehiago behar da zentzu guztietan. Dagoen baliabideak erabiltzen ikasten eta ba, pues begira hemen zer kontatu diguten, ez? Ganorazko erabilera sustatze aldena. Eta ez dakit, agian berritzegunekoi tokatuko zitzaigun hau eta agian ez dugu egiten, ikastetxeen arteko kolaborazio esparruak irekitzea. Ikastetxeak isolatuta daude. Ikastetxe bakoitza bere borroka dauka, bai berdin zait Moodle, berdin zait beste gauza bat, eta agian beharrezkoa da kolektibo hori, lehen esan dugun, kolektibo hori 60 ikastetxe benetan erabiltzen duten horien arteko kolaborazioa sustatzea. Eta hori da. Eskerrik asko. Sentitzen dut, eskerrik asko benetan, eskerrik asko lan zaila daukalako Txabi daukan lekuan, ezta?